dokumental bat egitea ideia ona zela, otu zitzaien behin, eta konturatu zirenerako damutzeko beranduegi. Aitzakia horrekin Euskal Herri osoko alternatiba ekonomikoak ezagutu dituzte, eta baita zer edo zer ikasi ere. Izena lapurtu geniela aurpegiratu ziguten, eta ez dugu beste alternatibarik izan seikotea afaltzera gonbidatzea baino. Guk sinisten dugun gizarte eta harreman eta funtzionatzeko modu horrek biziraungo baldin badu, eta gure herriak logika horren arabera biziraungo baldin badu, gure kauzarria errara horretan eta ezin gara beste inoren zain egon, ze bestela mundua ulertzeko modu hori eta herri bat mundua horrela ulertzeko duna hilko dela bidean edo hilko dutela bidean, ez? Eta kasu individualan berdin, ezin gara egon inoren zain. Zaten dugunean ala hil, ez? Ala hil ez da moztuko ditut zainak eta odolustuko naiz hemen. Ala hil da aukera oso gutxi eta baldintza oso gutxi eduko osuz buru jabe izateko. Eta horrek zure bizitzan eta zure herrixan edukiko daben eragin guztia bai da odoluste bat. Gure kabuz nor dago izango zen hor galdera, baina gu horiek desagertzen garela. Orduan, ni uste bai, eta Nikola, hola sentitzen dut, dagoela beharra handi bat, historikoa, erantzun batzuentzako. Zako baita hor ari da, zirri marratzen, txak. Erantzun batzuk, eta nik uste horra bilatzen lagundu dugula historia hori, ez. Ez da kasualitatea Iruda Matxon egiterkerreta hau, ez. Baina ez da, hemen ematen dira elkarrizketa ezberdin batzuk erantzuten ditela gai honi, alternatiban herrian ematen dira kontu batzuk erantzuten ditela gai honi, ez. Ez da dago mai gainean, eta urgentzia dagoelako mai gainean. Ez da gure kabuz ala hil. Ez bagina iritsi ere krisi sistemiko honta ez ginen hasiko planteatzen alternatibak jende prekarioantzat ez alako existitzen jende prekarioa, gure gizartean behintzat edo gure oso ingurun. Eta hoi egondanean eta ikusten hasi ganean beste realidade bat hasi gea planteatzen beste gauza batzuk ere. Alternatibak beharrezkoa dira, nolabait gaur egun daukagun sistemak ez digulako ematen nahiko genuken ongizate maila, edo sakonekoagoa da kontua, eta alternatiben beharra eta aldarrikapena. Eta zer da, egoera txarrean gauden ez gazteak bilatu behar ditugu beste bide batzuk, edo sistemaren logika aldatzea goaz. Nik uste hori ere importante dara, ze jende asko dauka sentsazio ere bai, alternatibak bilatzen dira krisia dagoelako. Noski baiet, noski dela prekarioagoa garelako, behar ditugu beste behar batzuk. Eta hori espimarratu behar da. Baina horren barruan, esaten dugu, hau egin dezakegu gainera sortzeko sisteman arrakala batzuk, sortzeko ere beste egoera bat eta hortikan eraldaketa sakonagoa bilatzeko, ez. Elitzen ez dokumentalean esaldi batekin esatu dula gizarte heterogeneoa den bezala alternatibak ere ezin dutela homogeneoak izan, ez heterogeneoak izan behar direla, eta uste da hasieran guk uste genula aurkituko genula olako bide bat, eta aurkitu egula zelai bat, ez dakit nola esplikatu. Eta antzekotasun handia dituzten proiektuak ez dira elkar ezagutzen. Nazora guzia hori ikusi etzela, ez? Eta justu horrezen horiek sortzen ziela elkarren ezagutzetik, eta elkarren arteko uste horietatik, eta... Zentzu orduan, argumentalak berak ere, bali beharko lukertarako, ez? Esateko, hemen gure ezberdintasunekin, baina ari gera lan antzeko batean, dela pitzatzen sistemak berez jakintzat emate ditu nezakitzen bat funtzionatzeko modu eta obligazioa, ez? Nahiko hasieratik zehola baita ere hoi dokumentalan helburu bezala ere, ez? Bakoitzai bultzada bat ematea edo zea bat, baino esan gabe hobea zea edo okerragoa zea, bezik eta denogea bide honen parte, bakoitzak bere lekutik inbeharreko gauza da, eta zu kooperatiba baldin badakazu, zu kooperatiba badakazu, beste batek herri komunal batean bizi baldin bada, bizi da, eta zuk kontsumo talde bateko saskiak hartze baldin badituzu, egitezu, edo, hori da ez, azkenean gizarte baten eraldaketa oso bat nahi baldin bazu, bakoitzak bere lekutik, bere txikitik inbehar duen gauza da. Alternatiba, baina zeri alternatiba. Baude, adibidez, kooperatiba batzuk, edo badiala azken finean
enpresak eta proiektuak kudeatzeko modu bati alternatiba. Baina gero igual ez dugu ainagarri ikusi baute diran, benetan bizi eredu oso baten alternatiba, ez? Alternatiba hitzaren arazoa hori da, alternatibak askotan hitza dira, batez ere gauza askori alternatiba diren neurrian. Igual ere kosta zaigu definitzea zeri alternatiba dan. Baina, bueno, argi dagoena da, gaur egungo sistemak ertz asko ditun bezala, haietako bakoitzari alternatibak bilatzeak ere irkitzen dula beste bide bat. Eta nik uste dokumentalean dauden guztiak horrek lotzen ditula. Ez hainbeste, helburu konkretu batekin edo aritzeak edo logika konkretu batekin, baina bai, bueno, ari diala, kuestionatze batetik datoz eta alternatiba, diferentea dan zerbait sortu nahian. Sinpleki ikusita kritikatu baino kartzen dugula odo langilea daudela baldintza ez duinetan lanean ez dakin nun ekoiztiko gu jango dugun janaria astea planteatzen nola egingo dugun hori gerta ez dadin edo gutxinez kolabora ez dezagun horretara, ez? Eta, osea da, jutea bezala errora, ez? Arazoaren errori gure baitan hartu eta ez dakit, niri iruditzait koherentzia ariketa bat dela. Eta hori da beste gauza niretzako dokumentalean argitatu dena, eunekoen koherente eta konsekuente ezin dela izan, ez? Baina horre ematea pausoak ez dezula ezer galtzen, ez? Koherentzia aldagaixa bera eztabaidatik kenduko nukela. Hau da, nik ez dut ardo hau konsumitzen hau edo beste nire buruakin edo nire idealekin koherente izatearren, ez dut nire lankide bat, nire lagun bezala zaintzen eta maitatzen koherente izatearren, baizik eta badakitelako ardo honek atziase prozesu daukan, herri bat eraikitzeko ze ekarpen itzen daben, eta badakitelako nire lankide lagun dana dalako hori maitxatziak benetan osasuntzu ingo daben harreman sare bat sortuko dabela, ez? Eta esaten dugunean koherentzia bera eztabaidatik aldagai bezala kentzia, esaten gabiz hori dana, oazen eztabaidatzera gure proiektuaz eta gure herrixaz eta gure harreman sare oso indartzu hortaz, eta kendu egun burutik koherentzia, hau da, koherentzia sortzen niretako dauka moralidade puntoa morala, ez? Frustrazio sortzen da ben azkenian, eta askotan komentatu izan dugu, honekin ez dugu frustrazio sortu nahi. Hau da, ni naiz ez dakizen bat, euneko ez dakizen bat korrekto, nire idealak, nire praktiki bat abestia, ez, moralidade guazen kentzera, guazen eztabaidatzera, benetan ardo boteioren atzian zer dagon, edo nik nire kide hau zaintzen atzian zer dagon, ez? Lehenengo aldiz igual hasi naiz pentsatzen nire etorkizunean ze alorretan ikusteten nire burua, osan nola garatuko nire bizi proiektua, klabe horien baitan, ez? Ez eta aurkitu bidea oraindik, baina dokumentalan bukaeran uste lierrak esateula, osea nola gukin leikeun gauzaik txarrena ez dan sistema kapitalista honekin leiken gauzaik txikinare, osea modua da esateko nire ustez ez deula bildurrik auki berrezan kasartzeko, ez zerbait hasita gaizkiteko, nahi duen bide hortan, osea ez ailatzeko puntu batea baizik, nahikoa izurratze gaitula eta gu salbatzia bakarri dakaula zerbaitin da. Osea, ez gehala izurrauko. Askotan erabiltzen den esaldia, baina boto batekin baina gehiago egiten dugula gure inguruan, gure aktibitate ekonomikoarekin, dara kontsumoa, da nola egiten dugulan, nola harremantzen gehan, zein zaintzen dugun eta zein ez dugun zaintzen. Eta iruditzen zait hitzetan bakarrik ez, praktikan ere horrela da, eta askotan gizartea aldatu nahi duten mugimenduek edo nahi duten pertsonek ez dakit aztu edo behintzat bigarren mailako paper bat eman diogu guzti horri. Eta nik uste gaudela garai baten pixkat horri gara fokoa jartzen eta ari gara konturatzen benetan hor badagola zer eragin, zer aldatu eta gaina sistemari ere min egiten diola eta ez zaiola gustatzen, ez? Eta zen manifestazio egingo ditu bozkatuko behar baina baita ere ditugun eguneroko beste ezagitzen batera gakitan txertatuko ditu gauza horiek eta dokumentalak biltzen du nola baitera pauso hori emateara gidun jendea. Motivazio ezberdinen gatik eta baina gutxi gora bera dena daukate kontzientzia ere bai. Eta hori nik uste importante da, gehiene kontzientzia daukate ari diala beste gizarte eredu baten alde, ez? Ez dira ari bakarrik soluzio individualetaz, nahiz eta haietako batzuentza soluzio individual bat ere izan dan, eta hori zuga aipatzen zelunen. Dena daukate argi,
beste bideo bat ari dela irekitzen. Naiz eta ez jakin bideo horrek zehazki zer emango du. Hasi behar garela konsiente izaten. Gure belaunaldia jaio dela gerra bat eta gero, ez? Ez gerra baten erdia. Eta behar ditugu orain benetan emantzipaziorako pentsatu tresnak. Eta tresnak benetazkoak, ez? Ez bihar. Nola ez da emantzipazio bidea eta ez dago erantzunik, ez? Ikusten ari garena da, junten gara Euskal Herria izotik hartzen jende batek bera ez da usartzen ez tema da, nire erantzun badaukat, baina ikusten bide bat egiten ari da, ez? Orduan, hor daude pistak netzako. Ez dugu jaso, nire ustez ez dugu jaso askatuko gaituen bidea. Egia. Ez dago, eta ez da egongo. Baina bai ikusten ari gara jende bat dagoela lan bat egiten egunez egun eraldatzen bere ingurua. Eta dago guapo. Osea, gutxienez dago guapo. Eta ikusteko beste lekuetan hori ez dagoela hori. Eta hori, nazten dela gauza ezberdinak, bai Europa mailan, baina baita Euskal Herria mailan, que nos lleva gaur egun pentsatzera gai hau isiltasunarekin. Eta isiltasun batekin, eraldatzailea dela eta eraultzailea dela.